Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saionetara. Gaurkoan gure saioa bideokonferentzia bidez grabatuko dugu ordenagailu bitartez, eta lehenbiziko atalean Asier Ormazabal Barasoaingo nekazariarekin egonen gara. Berak tomateak ekoizten ditu eta baita ere nola ez, zituak, eta berak kontatuko digu pixko bat nola duan uda eta nola izan duten bildu duten oin arteko uzta. Ondotik bigarren atalean sindikatuaren atala izanen dugu, eta gurekin Nafarroako N sindikatuko langile den Begoña Okinena izanen da, eta berak gogoratuko dugu zer nolako garrantzia duten aseguruek, batik bat kontutan izan da, azken suteak eta heldu den edo dugun idorteak. Eta azkenik saioari amaiera emateko Ainize Muratorirekin egonen gara, bera Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria dugu, eta badakizu esneko behietako abeltzainak, gainontzeko nekazari eta abeltzainak bezala hor jarraitzen dute lanean. Eta bueno, egoera ez dute erreza, esnearen prezioa dagoen bezala dago, eta gastu guztiak ere goikira joanak. Bera kontatuko dugu pixka bat nola dagoen sektorea eta etorkizuna ere nola ikusten dute. Saioaren hasieran esan dugun bezala, oraingo honetan Barasoainera joanen gara, eta hortxe dugu ordenagailuaren beste aldean Asier Ormazabal, nekazaria. Eta bueno, Asier, zer moduz, badakigu zuentzatu da gogorra izaten dela, ez? Urte oso lan asko egiten duzu, baina udaberri uda partean are gehiago. Eta bueno, zuek beti zuen altxorra tomatea izan du da, ez? Tomate asko ekoizten duzuen, Naparroko tomatea. Eta asteko behar bada tomatekin hasiko gara, nola doa urtengo uzta? Bueno, udaberrikoan nahiko kilo aldeetik eta nahiko ona izan du da. Eta, bueno, eguraldiak asko lagundu duz, nola udaberrian euri gutxi egin duen, eguzkia soberan izan dugu, eta kilo aldeetik nahiko ona izan du da, bai, produktu aldeetik pozik, bai. Bai. Jendeari gogoratuko dugu, ez zuek beti negutegian bakarrik egiten dituzue tomateak? Hori da, bai, negutegian bakarrik, urten bi landaketa, lehenbizikoa udaberrikoa, otsailan erdialdean landatzen dugu tomatean landarea, eta apirilean bukaeran edo maiatzan hasieran hasten gara ja tomateakin, eta Sanferminetan bukatzen dugu. Hor kendu eta landare berria jarri berriz, eta orain dugu metro erdiko landare bat, eta ora eieraian hasieran edo hasiko gara berrizia tomateakin, eta abenduan erdialdera edo abenduan hasiera arte. Bai, ja urte kuadrei, ez? Urte batzu badituzu ja tomatekin ere, ez? Bai, aurten 20 urte egin ditugu ja tomatekin. Ja, bai. Pixko bat, tomate barietate aldetikan ze tomate izaten da, ekoizten dena? Bai, bi barietate ditugu, bat jak tomatea, horre, Kantaurian isoaldean egiten dena, bai Gipuzkoan, Bizkaian, eta gero badugu hemen bertako baridade bat, etxen mantendu izan duguna urte askotan, eta hemen probatu ginen inbernaderoan, eta behin dela 8 urte, badugu inbernaderoaren bat baridade horrekin, eta nahiko azetazio hona dauka bai. Bai, 20 urte hauetan gora berak izango ziren, imaginatzen dutez, nekazaritzan badakigu nola izaten den, edo guno guraldia dela, edo eritasuna direla. Ez da egite, momentuan janeko horrek hartu duzuen, eko, bueno, martxa hartua duzu, ez? Bai, martxa janeko, bueno, badire, bai, guraldiak asko influentzia asko du, bai, udaberrian, euri asko egiten badu, argi gutxi dago, landarek polikidoaz, esan duzuna, eritasunak, bai, joan sartzen dira, eta eta, bueno, dena, ez dira, urte guztiak ez dira berdinak, baina, bai, nolako, bai, estabilidade batean sortuko hau dure, eta, hola segitzen dugun. Bai, eritasunei aurre egiteko nola egiten duzu borroka? Ba, eritasunak onjoak direnak, beti udazken nan bukaeran edo agertzen dira,
kanpoan hotz egiten du, euria egiten du, hemen invernadan ba leioak oso gutxi irekitzen dira eta hor barruan ba sortzen den estetasuna handia da ta aizen berritzea ere txikia da. Ordun hor ba saiatzen gara gehien zenbat eta gehien ventilatzen eta bestela ba dire produktu batzuk ba botatzeko eta hola egiten gara. Bai. Tomate koizteko orduan, ba zuek nahi izaten duzuena da alik eta hilabete gehienez, ba tomate koizpen bat izan, ez? Salmenta zuek ere ba bezeroak nahi izaten dugu, ba tomatea bueno, ja noznaian, egunero edo posible den heinean, eta zuek ere pixot hori banaketa hori lortu behar duzu, ez? Tomate koizpen bat izatea epe luzean, ez? Bai, hemen uztaila eta abuztuak enduta, udaberria guztian badugu, udazkinen ere bai, eta gero bai negu gogorrean ja, urtarrila, otsaila, hilabete egiten ez dugu tomatei. Bai. Nik uste dute urtean 7 hilabetea direla tomate duguna eta 5 tomaterik gabe. Bai. Dago hona. Bai, zuen kasuan ere, COVID-aren konfinamentu garai hartan ere, ezakit nola eragina izan zuen salmentarako, ate berriak ere ziren orduan behar bada konsumitzaileok, ba ikusi genuen internet bidez ere erosketak egiten altzirela gehiago, nola eragin zuen gan? Merkeiunak eta gukor gehiena saltzen dugu, eta horre zuen eragini handirik izan, nahiko ongi saldu zen, ze, bueno, fruta dendak eta irekitak egon ziren. Eta gero internetez, ba, zerbait saltzen ginen, nio, pixkat gehiago hasi ginen saltzen bai. Eta bai. Segitzen du berdin. Bai. Momentuan orduan zuen salmenta puntuak nola dira orduan? Gehien handiena da, hor, merkailuan baitugu bi, merkailuan bi postu edo, bi bezero, han produkzioan eguneko ezaket irrogeita marra edo salduko du hor, gero kobiran dendak ere baitugu, eta gero ba, Epen Herriko denda, eta internet zerbait ere saltzen dugu, hortxe, eta gara. Bai, ze izenarekin saltzen duzu tomatea, zein da zuen marka? Barasoaingo tomatea. Barasoaingo tomatea, bai. Eta bueno, tomatea, bueno, batipat guri iparralde zona honetan, ba, tomatea ateratzen da, baina askotan ere sartzen badan joa edo zen gauza ba, arazoak izaten dire, ez? Negutegian beti ere errezagoa da, ez? Ta zuen aldean gehiago, ba, guzki gehiago delako, ez? Bai, hemen euri gutxi egiten du, ez eta zon gutxiago, eta hori askona hori da gehien bat, ba, onjo entzako. Hemen igual gehiago izaten da insektuen izurtea edo, baina, bueno, nahiko kontrolatuta dugu bai. Bai, tomateekin, orain dela 20 urte hasi zineten, ez dakit nolatan sortu zen ideia hori edo zer dela eta? Ba, nire osa batekin, ja, jubilatu gintzen dela 6 urte. Bera, Gipuzkoarra da, eta baizitun nahi batzuk invernadero batekin asteasun. Eta joan inginen, ba, ikustera eta, bueno, eskiat probatzera, ikusi ginen gustatzen zitzaigula, eta hasi ginen hemen herrian tokiren bat bilatzen, aurkitu ginen dena, eta ez da, eta horrela, hortik ateratzen dena. Bai. Baina, bueno, tomatekin bakarkan ez duzuela egiten, zuen zonalde hortan ere zituak edo zerealak ere asko ekoizten dira, eta zuek ere badituzu, ez, lursaiak zerealekin. Hori eta bai, baditu bi iturri diru sarrera. Bai, zituen edo zerealen kasuan, nola joan da denboraldia? Zaki ja guztia bildua den, ze koizten duzue? Koizten du garia, garagarra, olua ere bai. Eta gero zeraleak ez direna babak, pentsurako babak, koza, eta aurten guzkilore asko jarri da. Eta bain dela, ma bostur egun edo, bukatu inginun ja guzta biltzeari dena. Bai. Eta, guzta, bai. Zer nolako guzti? Bai, nahiko kaskarra izan du da, oso desastrosoa izan du da. Hemen zonalde honetan, eguneko 30-40 eko galera izan dugu. Lehen esan dugun bezala, tomatearen txako udaberri hona izan du dela,
zerealentzako oso txarra, ze ondu da ura behar duenean hazia betetzeko eta egaria betetzeko eta horre iruro gehi egun edo zen izan bat izan zituen euririk gabe eta, bueno, egarriekin ez zen kapasa izan produkzioa aurrera ateratzeko eta galera handia izan du da. Bai, pena ez, eta azkenean, bueno, diru sarrera garrantzitsua da ere, eta, bueno, eta euria falta delikan, baraz hori heldu da. Bai, bai, bai. Orain prezioa ona da, baina, bueno, aurritik gari eta saltzeko 11 hilabete ditugu, eta ez dakigu gaurko mundu honetan, hain gora beratxua den mundu honetan, ez dakiz, ze pasako den, baina orain prezio ona da, baina alere produkzioa oso oso txikia izan du da. Bai, bestetik ere badakigu, ba, Nafarroan ez, zer nolako suteak izan du diren, eta lur sail asko ere zituekin ekoizten zituztenak erre izan du dire, horrek ekarri du behar bada, ba, prezioan ere gorakada bat. Bai, bueno, bai, ere bai, bintu zerealen merkatua oso globala da, Ukrania dela, bestea dela, azkenen, orain hasten badira Ukrainiatik ba, gari ateatzen barkutan, ematen du ala izango dela, ba, suposatzen du, ba, prezioetan ere bere influentzia izango duela, baina ikusteko da, ez dakit. Hemen produzioa oso handia da izan, aurten, Nafarroan orokorrean, eta horrek igual ba, lagunduko du zerbait, prezioak. Bai, lur sail desberdina kanpoan ere, eta esan duzu, ba, bueno, zereal edo produktu desberdinak ekoizten dituzuela, nolatan hartzen duzu erabakia, gehiago garagarra, gehiago ezakit garrila, gehiago nolatan hartzen dira erabaki horiek? Zerbalde horretan rotazioak egiten dira. Orduan, egiten dena lehenbizi guk generalean egiten du garia gero garagarra horrengo urtean, garia berriz eta gero alternatiba bat sartu. Eta hor izan daiteke lehen ez ditudan ba, leguminosa horiek, bai babak, jarrak, entxurakoak, edo kolza, edo olako guztiak. Eta horrekin pixka taldatu egiten duzu, eta urrengo garia, nahiko produkzio honekoa izaten da, gero berri saldatu gara garra, azken garia eta berriz alternatiba sartu. Hola, lau urteko zikloak egiten ditugu. Bai. Bai. Eta gero biltzen duzuen usta hori, baduzu zuen kooperatiba edo nola eramaten da? Hori da, hemen barazun jen badugu Baldorra kooperatiba, ben inguruko herri askoko jendea dago hor sartuta, gukor eta ere bai Baltorba kooperatiba AN, Pekoaria Navarran barruan sartuta dago. Eta guk dena bildu eta remolketan era sartu, nabetan, eta hor ba, urtean zehar ba, saldo egiten da, gutxinaka. Eta kamioekin ba, berdintokira eramaten dira. Bai. Zuen, barazoain herri horretan, zuen zonalde hortan, lehen sektorea, bueno, zerealak eta indarra hundia dute, jende gaztea bazaudete gasko, da ikusten da zahartzen ari dela, lur saia poliki-poliki ja soberan daude, edo nola, ze ikuspegi dago? Ez, bueno, jende gazte gutxi dago, bai, gutxi. Baina ere gazten dako oso zaila da sartzea. Ez baduzu zerbait o familian partetik, o aitak, gurasuak, gitonak, o ze hemen jendeak gero eta lur sail gehiago eramaten ditu, errentagarritasuna mantentzeko, orduan jende berria sartzea, oso zaila da. Gero estaldetik lur sailen prezioa disparatuta dago, ez da errentagarria erostea, eta gero eta errenta handiagoak pagatzen dira. Orduan, bueno, gutxi gara, gero eta gutxiago, baina, bueno, orain bada generazio handi bat, ja, gaur egunean 60, 65 urte dituztenak, ba, horiek erretiratzen direnean, ba, ikusiko guzti pasatzen den, o, beste bat usainko diren, o banatu ingo duten, ikusiko da. Bai, hori da, etorkizun bat izateko sektorea ba behar da ez, atzetikan generazio gaztea sardaia, beti esaten dugu bertako produktuak nahi ditugula, baina bertako produktuak ekoizteko ba nekazaria bar dire. Eta, bueno, zu gaztea zaitugu gora indikan, baina zu diozun ez, zahartzen ari da sektorea, eta, bueno, pentsatu beharko da nola ordezkatu, eta batipat, ba, bueno, sartzen denarentzat, bera kargarria izateko, ez zulo beltz batean sartu ezin ateri ibiltzeko, ez? Bai, atraktibo egin behar da, egia da, zerotik hasita, inbertsio
oso handiak egin behar direla, eta nik uste jende gazteari o jende berriari ba, lagundi pasaiola. Bai. Hemen problema dugu da lur zaiena. Bai. Jendeak gero eta gehiago hartu nahi du, eta oso zaila da hor sartzea. Ez dakit zein den hor soluzio izan den, baina zaila da. Bai, zuek ekoizpena egiten duzue, baina gero ere badakigu Europatik heldu diren laguntzak hor daudela. Ez dakit zuen kasuan, paketik helduen laguntza horiek, diru laguntzak, ongi geratzen zarete diru laguntza horiekin, ongi daude antolatua zuentzat edo? Ez, nahizatko ez. Orain, datorren urtean uste dut, hasten dela PAC berria, eta badire hor derechos historikos esaten zietenak, no zeintzuk, ba, derecho horiek dira personalak, orduan, hemen dago derechoen salerosketa bat, da lastitik salditzen direnak eta orain gehitu bar zaio ba sartu nahi duen sektoren sartu nahi berriari ba derecho hoiek erosin bar ditula. Orduan zuk lursaiak erosi, traktorea erosi, dena erosi, hasten zara, baino paken derecho hoiek ere bai ba erosin bar dituzu. Orduan inbertsio areta handiagoa da. Orduan, bueno, nire ustez hori aldatu inbar zen, azken pak honetan esan zuten aldatuko zela, azkenean ez da aldatu, baina, bueno, ba, hola segitzen dugu. Nire uste, ba, lan iten duenak, koratu inbar du, eta punto. Bai, hori da. Ba, izan behar, hola, propietatezko hauza bat. Bueno, espero du hori aldatzea ez, laguntza beste modu batera kudeatzea, eta bueno, Asier, ba, badakigu ez, Nafarroa meditugula tomate, kalitatezko tomateak, barasoain tomateak ez, eta bueno, eta atzetikan, ba, jende gaztea zu bezala, maitatzen dula bere ofizioa, lehen sektoretik bizi nahi duena, eta ea eredu zaren, ba, jende askorentzat, eta lortzen dugun, ba, lehen sektoreak indar gehiago izatea Nafarroan, eta esaten dugun, etorkizun hori, ba, bintzat, bermatzea. Ba oso ongi Asier, usten zaitugu lan asko baduzu eta bueno, segi zure martxa. Eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Aio. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude oraingoan eta hortxe ikusten dugu Begoña Okinena. Ene, Nafarroko ene sindikatuko langilea, abokatua, eta bueno, gauza askoren artean, ba, seguruak ere Begoñak eramaten ditu. Eta, bueno, Begoña, ba, mentxe gaudeia ez, uztaila aurrera doa, uztaila poliki-polikia bukatzear, eta egia esan lehen sektuaren txat, ba, uda gogorra duie, eta, bueno, bat ipatere kontutan izan da, ba, Nafarroan gertatzen ari diren zute larri hoien gatik, eta baita ere, ba, nola ez, ez, idor, doa, uda eta guzti honek ba lehen sektorean eragina handia izaten ari du, ez? Ezagik Begoña, ba bueno, bat batipat asegura kontutan izan da zer nolako lasaitasuna ematen dieten aseguruek nekazariei. Bai, egun on guztiei. Ba bai, lasaitasuna handia. Holako egoeran aurrean lasaitasuna handia ematen du ja berez nahiko arazo handik izaten nahi den sektore baten kalteak direla, eta ez dea nahiko justuan zebilen, bain ekazarien aldetiken, badakigu, guain gerra honek ere murriztu dituela, sarrerak zereala gutxiago sartzen dela, eta produkzioa ere, ja berez nahiko kaltetua zegoen, lehorte honekin asko nabaritu da, ez? Ordan erregadio dauketenak ba hoiek salbatzen dira, prezioak onak, dijo azokendako, mino, ba, regadio ez dutenak edo, ez, ureztatzen ez duten hoien, produzio asko jaitsi da. Ta lur oso onak ez diren hoietan, ba, are gehiago. Oso egoera larrian dago sektorea, askotan esan dugu, bino, aurtengoak ez dakit, ni uste rekord guztiak egingo ditun. Eta zuteak sufritzu dituztenak gehienak seguruak dute. Zereal horiek aseguretuta egoten dire gehiena. Ez ere, harrik azkabarran kontra, izaten da gehien kezkatzen duten, ez dakite, alako akontentzimentuk ez, harrik azkabarra izaten da gehienetan kosetxatu aurreko egun horietan, eta
Hori aseguratzen dute. Hori aseguratzen dutenak, sutearena ere barruan egoten da, berez gehienak aseguratuta zauden. Gehienak. Gaina, esan behar da ere, nekazari direnen dako oso seguro merki izaten dela. Eh? Orduan, ba, prezioan gatiken eta ez dute egite uzten. Orduan, ba, karron bat izaten alda, aseguratu ez zuena, bino gehienak aseguratuta egongo dira. Bai esan behar dut, aseguratuta zaudenak eta partea egine izango dute gehienak, eta agroseguruk denuntzi bat eskatzen zuna. Orduan, gehienak ere abisatuta egongo dira, baina komeni da hau denuntzi bat ere jartzea egotea, eh? Geo arazorik ez izateko kobratzeko garaien. Bueno, hau esanta, nik uste dut horret ja gutxik eskatzen gaituela, baina orain preokupazio lerro handienetan dagoela lehortearen kontua. Eta zereala, bueno, esango nuke ja kanpaina egina dagoela, baina nahi guain asko kezkatzen nauena da soroetan belarra eta zazkiten jendea hauek, nekazari gehienak, behiek ardik eta zituztenak, hauek arazo handian sartuko dira, ba, belarrik ez dagoelako. Eta pentsue dagoen prezioan egonik, ba, nik urte gogorra ikusten dut. Eh? Gero maize erain zutenak ere, ia bat ez daukete, orduan lehorteari dagokion seguruan bai asko hobetu beharra dago. Orain arte, gutxitan ikusten ginen edo oso zikloka eta hola ikusten zen, eta bueno, arazoa ez ginen alako hain urbil ikusten, ez? Baina orain dirudienez horrelako egoerak gero eta maizago gertatuko dira. Orduan, hau da seguro bat kontutan hartzeko. Esan beharra dago ere, asko betu beharra dagoela, eta olako urte hauek erakusten digute gure lehentasun bat izango dela. Seguro hauek badakigu hor pixkat modulatuta dagoela, eta zonaldeka eta dibujo batzuk diferenteak izaten dira zonalde batean, baztan aldean, nola erdi aldean, nola herri beran, eta hauek hobetu beharra daude. Lehortea, zuk aseguratzen bazinun ere gero, sinistua kobratu alizateko, oso orokortua izan behartzen. Eta hori gutxitan gertatzen zen, pos, toki batzutan izaten zen, ba, baina nola batxe esateko zonaldeka ez dago. Orduan, oso gutxi espezifikatuta dago, ba, edo baztandela, edo imozdela, basaburua, edo larraun, edo orduan, hori espezifikatu behar da gehiago, zonalde txikiagoak egin behar dira, eta estudio zehatzagoak, eta orduan, nire ustez, seguro hobeago bat izango da. Eta seguro hobeago bat behar dugu. Eta ni uste hor urgentzi bat dagoela, ez? Badago seguro bat, egin daiteke, aurten egina izan baluteke kobratuko zuten, oso orokorrean delako, baina bai zerbait zehatzago eta hobexago behar dugu. Eta geho, ba, hori, prezio ere egokitu behar da, gaurko egoerara, eta ni uste dut hor nekazariak hemendiken aurrera kontutan hartzeko seguro bat izango dela. Bai, hori da, ez badirudi etorkizunari begira, ba, bueno, horrelako egoera. Klima aldaketa dela medio, ba, horrelako egoera arrunte izango dela, aski da urtengo udan, ez, gure paisaia hauek leno berdeak zirena, ba, soro eta belagaiek guztiak horiak daude, eta ez da, bueno, errealitate bat da, hori, orduan urrengo urteari begira, ba, nekazariek, abeltzainek, lehenbiziko kortea bakortuen bat bildu zuten, baina bueno, hortik aurrera ja ba ikusi da zer etorri den udaberri zea joan zen pixka bat, baina gidu arte gogorra eta errentagarritasun bat ateratzeko ez ustiategiari ikuiluari, ba nahitan inezkoa da ba, bertako bazkakin jokatzea eta bertako bazkarik ez baldin badu, ba nek ez da errentagarria, ez ikusita gainera ze prezioak nola zerura joan diren, ba ez dakit, arazo benetan handia. Eta hor, ba, orain hartu itxura ez zuenak, ez, esan duzu bezala begonia, ez, segurutara jo beharko du, bai edo bai, ez, nahi baldin bai. Badugu, ba, bizira upen bat sektorean, ez? Hori da, bai, bai, beharrezkoa dugu. Gaur egun dagoen merkatuen gora berok,
ba, nekazaria uzten du inongo instrumentoi gabe, ez? Defensarako instrumentoi gabe, eta hau da, dagoen bakarrenetako bat, ez? Seguretu, eta pixkat gutxienez, ba, holako egoera larri bat eta etortzen bada, bueno, nola batxe, zer batxe rekurtso bat, ez? Izan, halako, bueno, arintasun bat edo pixkat bilatzeko. Bai, aseguruak iteko orduan ordo de prezioak, ez? Ez dakit prezio aldetikan, bueno, zu esaiatzen zate prezioa borrokatzen, prezio duin batzuk izaten, ez dezala aseguru berak, ba, ito nekazaria, ez? Badaki bazkotan bai. Aseguru egiten dire, baina aseguru bere izaten da azkenean, ba, bueno, diru kopuru kozkor bat eramaten duena, eta kasu honetan ez dakit, nahiko orekatuak dire prezioak edo... Bueno, badakigu, eta gure eskaera beti horrelakoa izan da, ez? Nekazariak horta dedikatzen diren horietan, subentzioak direla eta bestela oso seguro garesti dira. Mino oso subentzionatuta dago. Eta hemen, badakigu, Nafarroko gobernuk ere esfortzu handia egiten duela subentzio potolo bat, ez? Izan dezan nekazariak. Orban, horrei esker, prezioak nahiko, bueno, pues, eskuragarri izaten dira. Orban, guain borrokatu behar duguna da beste seguro honi dagokion guainiken prezioa nahiko altuak izaten dira, lehorteari kontuta dela, eta, bueno, hortan gabiltza, ja, diseño eder bat egiten dugun, eta eskuragarri gelditzen den, eta aprobetxagarri nekazari guztien dako. Bai, ba, suposatzen dut, bueno, poliki-poliki, ba, ja, nekazari eta beltzainak, joanen direla, ja, informatzen, ez, badakita urten bai. Zer heldu den, eta hurrengo urteari begira, ba, prestatu. Egon daitezen, zuek ere bauzu den bora hori indikan, da, bueno, negu oso hor dago gauzak lotzeko, gauzak egiteko, gauzak antolatzeko, eta hurrengo urteari begira, ba, ez dezala inorreri, ba, harrapatu, ba, bazkari gabe, eta segururi gabe, ez, hori izango zen helburua. Hori da, bai. Bai, ba, oso ongi begonia, ba, bueno, usten zaitugu zuri ere lanean, eta, bueno, uda ongi bukatu, eta, ea, euria botatzen duen zaparra yeah. Daun batzuk, eta pixko bat arintzen duen egoera beltzau. Ja, yeah, suabe, suabe atola, bestela azguain, beldurra ematen du besteak, ez? Euri hasi eta alako ugolde horiek ere bai. Beldurtzen dute, ja, ja, euri hasi mino suabe suabe tortzen den. Tamainan egiten duen. Ba, oixe. Oso ongi begonia, ba, eskerrik asko eta beste bat hartu bai. Gizan. Zoide, bai, berdin, ongi bili. Azken atal honetan, Ainize Muratorirekin gaude, badakizue beran, Nafarroko Frison elkarteko idazkaria dugula. Eta bueno, Ainize, azken aldian egon ginelikan, ba bueno, aipatzen genuenez pixka bat sektorea nola zegoen, lehen sektorea, bat ipat esneko behiekin ari diren abeltzainak, eta zuek esaten zenuten ez, azkenan elkarrekin eskutik hartuta, ba, eragile desberdinekin, Nafar gobernuarekin, badanak batera joan beharra zela, ba, pixka bat, etorkizun bat izateko sektoreak ez, eta ez dakit nola zabiltzaten borrokan Ainize. Batzuk esan zen bezala borrokan. Bai. Bueno, denak dakizuten bezala negua gogorra izan da, eta orduan bueno, maiatzaldea erabaki izan, bueno, nolabait elkartu ginean sektorea osatzen dugun elkarte guztia, bai nekazal sindikatuak, bai kooperatibak eta gu, eta planteatu zen departamentura jo eta beraiekin elkarrizketa bat egitea, eta bueno, azaltza egoera nola zegoen, ez? Baina sektore guztia elkarturik. Egon duenean beraiekin, harrera ona izan zen, beraiek bueno, ikuste zuten egoera nolakoa da, baina beraldikan komentatzen zuten, ba, jo, eskola nahiko lotuta zeuzkatela eta ba, ezin zuela gauza askorikan egin. Ez? Orduan, bueno, eskatu zitzaien nolabait bai Nafar gobernuak eta bai Nafar parlamentua osatzen duten talde politiko guztiek bateratzen zituen eta bueno, esne sektorearen aldeko laguntza eta konpromisoa sustatzen zuen, ez? Nolaiteko akordio edo azalpen instituzionala zertarako, bueno, ba, gizarteari ez adirazteko azaltzeko nola sektorea eta Nafar gobernu eta Nafar parlamentua denak elkarrekin goazen, ez? Hau aurrera atera nahi baldin badugu, ez dala bakarrikan sektoreak egin behar duen esfortzua, baizik eta bai Nafar gobernuak, parlamentuak eta bai gizarte guztiak. Orduan, bueno, hori eskatu zitzaien, eta gero bai beste esne sektoren maila elkartzea. Bertan, non sektorea abiltzainak zeuden, bai zeuden saltzaileak eta bai industria. Hor, bueno, elkartu ginen, danak bakoitza mai gainean ba, bere gauzak azaldu zituen,
Eta, bueno, orain zai gaude, beraiek idatzitako akordio hori, abar, nola sinatzen den, eta nondik nola ikusten badakik orain udara aldean, ba, gauzak, erdi loa dela, eta baina, bueno, espero dugu ja, irail aldean, abe, berriro martxan jarri, eta ber, zer dioten. Bai, hori da ez, udiozun ez, badirudi udaldean dana geratzen dela, jende oporretan dagoela, eta bueno, eta hor buru belarri lanean jarraitzen dutenak egunero, ba, nekazari eta abeltzainak, ez, eta horiek bai pairatzen ari dira, ba, benetan zer nolako uda doan, ez, garbi dago idorte latza duela, eta oso kezkaturi dago sektore, ez, azkenean azienda bazkatu behar da, eta bazkarik ez baldin bada, ba, dirua ateri behar da sakelatik, eta ezagit, kontuak ematen duten edo errentagarritasunik aterako ote denez. Ba, aurten gaizki, ze, zuko esan duzen bezala, idortea dago, bueno, belardietan belenengo korte egin zuten, bigarnarekin erdipurdi, eta orduan, bueno, ba, bazkarekin nahiko gaizki, eta ez da hori bakarrikan, nidikan eramaten duten pentsuak ere bai ikararezko igoerak egin dituzte, eta orduan, bueno, ba, egia esan egoera alde horretekan larri. Danako porretan, baina gure abeltzainako orburu belarri eta zailtasun handiekin. Horretik handa, iritsi zaigu Nafar gobernuaren implikazioa behar beharrezkoa dela eta handia. Ze horri lotuta baina, bere garaian, ministeritzatik handa ez zetozen diru laguntzak, bueno, abeltzain batzuk ja jaso dute, ekaina hasieran ja jaso zuten, beste batzuko arazoren bat edo beren bat falta zitzaialakoan, bueno, ba, hor konpondu dituzte eta sartu dutenez ekaina uztailaren hasieran jasotzeko ziren, baina dakigunez momentuz ez dituzte jaso. Orduan horrek ere bai ba egoera larri honi baindikan gehiago ez larritzen du zeintzat dirua zerbait orokeko bagenu ba bazkatzeko horretarako ba bueno ez zertxo bait hobekixio baina zuk esan dezuna etxeko bazka gutxi pentsua garesti eta diru laguntzak ez die iristen. Beraz egoera suposatu dezakezu nolakoa den. Bai, abeltzainei ekoizpena edo esnea ekoizteko orduan, ba, kalitatea eskatzen zaie, beraiek bermatzen dute kalitate hori esnearena, ez? Eta gero dago betikoa, ja, prezioa, ez? Beraiek produktu bateko izan dute kalitatezkoa, konsumitzaileok ere erosten du esne bat kalitatezkoa, eta horrez dakigu, baina dirua abeltzainei zai iristen, ez? Alde batetik igual industriak ba, behar den bezala ez du ordaintzen, bitartekariak hor daude, denda hundiak ere hor daude, eta azkenean arazoa, ba, azkenean dirua, behar duten dirua ez dutela kobratzen, ez? Ezagiz, hori da beste arazoa ere, ez? Bai, hori da, azkenean hori da. Zuko esan duzu bezala, industria dago, baina nik uste momentu honetan zailtasun gehienak eta gogorna jartzen nahi dena ez da industria baizik eta saltzaileak, ez edo distribuidora diotena. Beraik daukaten hola baita merkatua ongi utxita, eta horrek ere ematen du, horiek dira azkeneko katea, eta hortik berontzi joaz. Duen industriari ordaintzen diotena, eta bueno, gero ja, abeltzen jengan nahi izten dena, ba, badak iguden hartzer dan, ez? Beti borroka berdina minez da horrengo kontua, baizik eta azkeneko goita mar, berregoi urtetan, daramaten borroka bat da, eta momentuz, ba, hor jarraitzen dugu, baina zaila da. Baina momentu enten leheno, nola, industria zan nik usten dut arazorik egiena edo sortatzen zuna horrein txipertan momentu honetan saltzailea dira, salmentak eta zuk esan duzun bezala enpresa hundiak, ez? Supermerkatu hundi horiek dira. Bai, likadura katearen legea, ez? Hor esaten da, ez? Pixka bat lege hori bermatu behar dela eta hori da bia puntua, ez? Eber behin gozortzen den ba, bueno, lege hori aurrera eramatea edo behintzat aplikatzea, ez, gauzak horreka bat izateko. Bai, hori da, Nafar gobernuari eskatu diegun beste gauza bat, ez, elikakate lege hau, ba, martxan jarri dezatela, eta berak, lege honek arautzen dituen mekanismo guztia martxan jarri dezatela, baina ja, lehen bai lehen zertarako, ba, horrentxe bertan esan deguna ez, distribuzio edo salmenta, daukaten guzti hau, kontrolatuta daukaten guzti hau, ba, nola bai, ez moztutzeko edo behintzat danak irabazi dezaten, ez? Guk ez dago esaten distribuidoreak edo saltzaileak irabazi behar ez dutenik, baizik eta kate hori osatzen duten jende guztiak ordin badu abeltzainetan hasita eta hor bitartekari guztiak, industria, ze bitartekari hitz egiten dagoenean, pentsa dezakegu bitartekaria dela esnea ekoizten dutenean kamioilari badator esne horren bila. Kamioilari horrek kobratu egin behar du.
hori eraman egin behar da industrian. Industrian, ere bai, lehenengo bere prozesu da behar du, baina gero, erosi egin behar dira brikak, erosi egin behar dira tapoiak, gauza guztiek, eta saltz, horiek ere bai, kobratu egin behar dute. Erdun, katea ez da industria eta nekazaria, baizik eta bitartekari guzti horiek ere bai, kobratu egin behar dute. Erdun, elika kate lege honek hori da, esaten duena, ez da? Kate hori osatzen duten pertsona edo faktore guztiak kobratu behar dut. Orduan, hori martxan jartzea ja, eske derrigorrezkoa ez, eske ja oso larria da egin behar da. Orduan, bueno, ikusi beharko dugu aber Nafar gobernuaren gaitasuna, ez, hori martxan jartzeko eta bintzat erramentak emateko. Bai, uda segidan pasatzen da, ja uztaila bukatzea dugu, abuztua agudo pasatuko da ere, eta udazken gogorra aldu zaigu, ez, bat batean ez iraian sartzen garelikan, berriz ere borrokan jarraitu beharko da eta bueno, eta hor atzekaldean daude ez abeltzain guztiak, ikuilu guztiak, ustiategi guztiak eta udazken gogorra heldu da, borroka egin beharko da eta bueno, erabaki beharko da, ez, gobernuak batipat ea nahi duten lehen sektorea bertako izatea edo nahi duten hiltzea uztea eta gero, bueno, oroitzapenetaz bizi. Hori da. Udazkena gogor izango da, baina nik bueno, positibo izan nahi dut. Eta ikusten dena momentu honetan behintzat, edo nik ikusten nahi dutena da, sektore guztia elkarrekin daudela. Leheno maiatzen esan izuten bezala denak elkartu ginen, eta nik uste denak aurrea jarraitzen baldin badugu, bueno, zerbait interesgarria eta bueno, izango dugula. Gauza da bakoitzak alde bat ikan jotzen baldin badu hori, zailagoa da. Baina nik uste nahiz eta gogorra izan, denak elkarturik pausuak ematea erresago izan daiteke. Orduan, esperantza horrekin nago. Eta, bueno, a ber, egia da, bueno, ba, abeltzainak interes da gutxiago diala. Moren dara gutxi ere bai guk adibidez jubilazio bat izan dugu. Horrez dago, ez, jenderik dan bai, ustiapen horiek aurrera jarraitzeko asmoa daukatenik. Orduan hori pena bada, baina hori ere ba, Nafar gobernuak badaki. Eta bere eskua dago hor, hori gerta ez dadin laguntzeko zerbait egitea. Orduan, espero dugu hori udazkenean ez da lango gorra izan, ba, bueno, zerbait lortuko dugulako esperantzarekin. Bo, songe, nize, mezu, baikor horrekin geratzen gara, gutxienez, bueno, danak eskutik elkarrekin joan da, ba, helburuak lortuko direla eta sektoreak etorkizun duin bat izango duela, ba, zu hain itze, ba, bueno, ba, uda ere ongi pasa eta izango gara gero udazkenean elkarrekin berriz ere. Ongi izan? Bale, berdin, eskarrik asko. Ongi segi, aio. Aio, aio. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.